Ricardo Abaunza omendu duten Gernikako kulturretxean areto berritu batekin. Ricardo Abaunza erakusketa areto berria inauguratu da kulturretxean, 3 hamarkada baino gehiago zuzendu zuen kulturkudeatzailea eta disiplina anitzeko artista omenduz. Gune berritua eraiki dute kulturretxean, ikusi dezakezuen bezala, eta horrela, hain zuzen ere kulturretxeak berak, espazio moldakorragoa eta kanpoaldearekin konektatuagoa duen etapa bati hasiera emango diola adierazi dute kulturretxetik. Terraza berriari esker, mota askotako kultur jarduerak programatu ahal izango dituzte, eta inaugurazioa gaur izan dela ikusi alduzue, Triskantzatik Esperantzara guztion ondarea 2. erakusketa aurkeztuz. 1927ko Gernikako bombardaketari lotutako 30 lan baino gehiagoren erakusketa da hau, Luis Iriondo, Jose Antonio Uriuen eta Abaunza beran bezalako artisten lanekin. Hiribilduarekin loturak dituzten nazioarteko sortzailekin batera egon dira. Eta bertan, Jose Maria Gorroño Gernikalumoko alkatea, Kristina Arana kulturretxeko zuzendaria, Jose Antonio Uriuen artista eta Ricardo Abaunza bera egon dira. Gaur, Ricardo Abaunza erakusketa gela inauguratzen dugu, eta guretzat, Gernikako kulturretxeko langileentzat ohore bat da, bera hemen izatea. Guztiok ezagutzen dozu Ricard, baina kulturretxeko zuzendaria izan da urte luzez, inaugurote zenetik 1987an, maiatzean, eta 2018ko uztailera arte, izan zen gure zuzendaria. Bera disiplina anitzeko kultur eragile bat da, izan da eta da. Danetarik egiten du Ricardek eta dana ondo. Idazlea, hizlaria, kulturkudeatzailea, baina batez be bera artista da. Eta hasi ginenien planteatzen erakusketa gela hau berriztu behar zala, guretzako ez zegoen zalantzarik, bere izena eraman behar zuen gela honek, ala beharrez. Berak ez dakitain klaru eukidaben, baina bueno, oin, barregin, holako horpegi arrara epinten du, baina nik usten dut, oin gustora dauela. Beraz, gure ustez, gela honek bere izena eraman behar zuen, eta horrela egin dugu. Eskerrak, eman bardotzaguz, kulturretxeko lantalde guztiari, euren laguntzagaitik, eta baita, udaleko lantaldeari eta teknikariai. Eurek barik ezin da alako ezer egin. Ikusten dozuenez, espazio berri bat sortu dugu, espazio berri hau eraberritu dugu, hormak, behienganea, leiho guztiak aldatu dira, eta zabaldu egin dugu, barrutik kanpora, eta nire ustez kanpotik barrura ere. Eta ez da aldaketa eta zabalkunde hau ez da bakarri fisikoa, nik usten dut apur bat metaforikoa ere badala. Ze orain arte, erakusketa gela bat izan da, normalean, baina gure idea da, hemendik aurrera beste gauza batzuetarako behera bilizatie. Lehioak zabaldu doguz, baina donok ikusi dozue, horko kanpoko ate hori ere zabaldu dogula, eta horratzean sortu dan terraza hori, guri behintzet asko gustatzen zaigu bestera bateko ekitaldiak edo gauzak antolatzeko. Gaur, hemen inauguratzen dugu gela hau, Triskantzatik Esperantzara deitzen den erakusketarekin. 1987an, bombardaketako 50. urteurrenean, argitaratu zen liburu bat titulu honekin, Triskantzatik Esperantzara. Eta uste izan dugu, zoritxarrez, seguruenik, aproposa jarraitzen duela izenburu horrek, ez da? Ze momentu honetan berrialde askotan Triskantzan bizi dira, eta uste izan dugu errekuperatzea liburu hori eta titulu hori oso importantea zala. Erakusketa hau bi zatitan edo banatzen da. Barrukaldean dagoena eta kanpoaldean terrazan dagoena. Barrukaldean dauzen obra guztiak, eta kanpoan dauzenak ere, udalak eta Gernikako kulturak bildu dituzten obrak dire. Ez dakit, igual Gernikar askok ez dakite, baina, udalak badauka bere arte bilduma, oso interesgarria dana, eta Ricarreri esker neurri handi baten daukaguna. Hemen gaur ikusten dugu zenak dire, bombardaketarekin zerikusia daukatenak.
Oindala 2 urte egin genuen beste bat, guztion ondarea bat, eta orduen erakutsi genduzen bestera bateko kuadroak, eta artelanak, eta oingo honetan bombardaketarekin lotuta dausenak ekarri doguz honetara. Kanpoan alderantziz, bombardaketaren 60. urte hurrenean egin zan ekitaldi bat kalean, hor plazan, Foru plazan egin zan, arte kalean deitzen zana. Eta orduan, banatu ziren ez dakolako lienzo batzuk eta Gernikeko artistak eta pintatu ebezen zuzenien, eta horrek dire geurre rekuperatu duguzenak, eta hor, plaza horretan edo terraza zoragarri horretan ikusgai deko guzenak. Hau, eraikine, altzezan gerra hostien. Da izen zan artes y oficios. Horan ez eto gendun beti Gerniken hau. Nosarte, hor barrutin lanbide heziketako zentroa inarte. Da orduen geratu zen hau libre. Eta gogoratu bida bebai, gure eurretik ondan jenti ez da. Da izen zan orduen kultur arloko zinegotzize Josefina Berroja Etxebarria. Eta alkete moduen egon Juan Luis Tuzaeta. Maetzien, bete dandie, 38 urte, kulturetxe moduen, lehenengo kulturetxe Gernikekoa, hauxe da. Eta lehenengo zuzendarize, Ricardo. Ricardo da, nik asko esetu dut, beragaz lan etxe errezaixen da. Morroi esan da ez gizon polifazetikoa, eta tratu honekoa. Eta plantide doztan, Kristinak, hau ja denpori erandu berriztzeko, eta hori atzeko aldie zabaltzeko. Eta bebai zan beran idea. Ricardo zema bider esaten doztan, Jose Mari horri minbidu zeuser, jenti ez diren sartu, ze apurtzen dugu ez, bilurretan egoten gara beti ez da. Eta beran ideagaz jarretxu du Kristinak, eta kauen, sortu da hau. Bakarrik esan, Ricardo, zuk gure bihotzien zauz, benetan, lan garantzitsuen zu Gerniken, kultura mailan, arlo guztietan, eta gurezako Kristinak planteo estan zure izena emintzeko nire gelieri, esan otan, hombre, egokizena bera da. Osea que, bene hongo da zure izena, oin eta amendik 100 urtera bebai. Osea que Ricardo, lehenengo zuzendarize, da beran izena, asko galdetuko dut, hau nor zan, Ricardo izena, lehenengo zuzendarize. Nik benetan ez dut uste nik izenik behar du nik golako toki bat. Erakusketa aretoa eta nahikoa da. Inbeste lekutan holan dago. Eta asunto da, nik uste dut izan da, azkenengo momentuan, zuk esaten zen du sorpresa bat izango dala, ez nuen jakin, ze hau aurretiz jakin da, nik uste dut esan egingo, ez da, holakorik. Baina, hau ja eginda dago, izenarena eta hori, niretzako gauzak edo tokiaren toponimoak edo lekuak edo hori asko sobeto izenak propio baino. Ze hori esate baterako la londiga, eta ez da holako adjetiboak eta holako asko guztoko adiez, ez da lekuna. Hemen egon zan, Casa de los Muñecos, edo holako ormane pintxeta egon zan holako irudiak edo artes y oficios eta holako izena evokatzeko zer egon zan tokian, baina, izen propioak zein gustokoak. Baina, ja, hau izan da, eta hori nire aldetik bakarrik eskertu, ondino gogoratzen zue nitaz, eta hori be posgarriz da. Hemengo taldie, abertzerk gehiago. Ipatziko da, hainbeste montajeak eta zen gauzak egin dira hemen, ez da? Baina, ikustea jarraitzen da, eta maila hobean, hori be niretzako, gauza polira da, ez da? Jarraituko da, teknik aldetik eta hori, direz gauzak hobetzen eta hori zen da,
nahi bat beti urtetan lortzea hemen eukitzea kuboak eskaintzeko pantailak, monitorreak eta dana, ez da? Eta nik uste dut Bizkaia mailan olako kulturetxan artean eta hori izen da gela bat nahiko autosuficiente eta beste lekutatik eskatzen genezen dune bialtzeko kuboak, eskulturak ipintzeko beste, eta dugu saiatu ginen eukitzea denetarik, ez da? Vitrinak eta bestea, eta nik uste dut lan eta aipatu duzue, zenbat arlotan, hemen kultur mailan, ekizue, hemen palo asko jokatu behar direz da, antzerkia, besti, itzaldia, jardunariak, eta hau erakusketak antolatzea, eta hori izen da niretzako gauza bat guztuena, ez da, nire bokazio gaitik, nire formakuntza gaitik, eta orduan, hau izen da gauza bat, hainbeste jentia izagutu dut, eta beti sintonia honean artistarekin, eta hori, azkenean arlo bardinean egoten ginen artistarekin, eta hori izen da niretzako olako ekintzetatik gauza bat guztuena, erakusketa antolatzea. Eta gero sinergia batzuk, zirkuito kulturalak, eta beste kulturetxetik bai zirkuito batzu sortu, eta hori, izen da gauza bat politxo. Pero no me gusta que me hayáis enterrado en vida cuando estoy en la mejor edad. Ni gainera oin jubilatu nabil, jubilatuta beste gora barrian, baina gehiena behiten dutena da Bilbon eta erakusketa guztiak ikustea. Museoetan, eta hori da nik uste dute gauza gehiena pasatzen dut, ez da, denbora. Zoritxarrez, askotan beti bakarrik erakusketetan badakizue, inaugurazioan egunean egoten diz lagunak eta inbeste jente, baina gero joaten zara eta bakarri, ez da jenteri joaten, ez da. Eta, baina hau da gauza bat nik beti da nik egin dutena eta jarraitzen dute joaten museoetara eta danetara.